Elburua dominia bat lortza zen, eta, bueno, ba, zuritxarrez, ligaren geratu geha, eta ezin izan dugu elburua bete. Bai, ez duguna ez dakire jarri, baina, bai, egizan zinan handian, uste, kagerik txarren joa zarela, zan zarela, zortzigarren kalean, naizeri kirik jotzen zuen kalean. Baina, bueno, hau pira bizmoa da, aire librea egiten den kirol bat, eta bueno, eta pista guen dela kapitxotua da, así que, bueno, ba, azkenean, gure estrategia final herrietan, pixka goratza zen zinen handira begira eta laur gara zen logan esekatu bera egia zen, olain onpeina pixka batekin, final herrietan ez gehiago iztutu izana eta pixka taurero geratu eta bueno, gero final handia, ma bueno kale zentratu hago bat, edo bueno, okestaldeko kare bat dean joateko okero hori galdu izana eta bueno, zure txarrez zure garen kaletik, egia zen egin zerikin kalorta joatzu jozen zuen baina, bueno ez da, ez da, ez da, ez da, ez da, ez da, garri izan gara, diploma olimpikoa, eta bai, zikloa nahi genuen bora bildu, gakiren bagen ekin emso ziklo politi izan dela, maitza oso honekin, eta bai, ba, maitza hon bat ekin dukunen erukatu, dukunen bat ekin erukatu Tokion, eta ezin izan da, ezin izan dugu gortu, azkenia bai, gure dekon jarri dugu, estrategiak gure dekon jarri dugu, baina, bueno, du kontzentzia lasa dugu, dukua gunoen eman dugu, bai entramentetan, bai estropa guztietan, eta alternativa, la segunda.